Azken asteetan, gure ikastolako ikasleak ikerketa berezi batean murgildu gara. Gaur, erleen eta listorraziaren inguruko ekimen berezia aurkeztuko dizuegu. Helburua, bi intsektu hauen arteko harremana eta ingurumenari nola eragiten dioten ikertzea da. Badakizuenez, listorraziatikoa espezie inbaditzailea da. Euskal Herrian gero eta ugariagoa da. Horrek bertako erleei kalte handia egiten die, eta ondorioz landaren polinizazioan kalte nabarmena sortzen du. Gure proiektuaren helburua listorraziatikoen populazioa murriztea da, biodibertsitate eta ekosistemaren oreka babesteko. Lehenik, listorraziaren erlantzak behatu ditugu ikastolean, inguruko gureetan. Horrela, naturarekiko jakimina piztu eta insektu hauen bizimodua ikusteko aukera izan dugu. Ondoren, erleen ezaugarriak sakon aztertu ditugu, eta baita hauen etsaiak diren listorraziatikoak ere. Egun listorra erreginak hasi dira abia berriak eraikitzeko lekuak bilatzen. Horri aurre egiteko Agenda 30 programako arduradunak tranpa jarri ditugu ikastolako hainbat txokotan. Tranpetan urez, legamiz eta sukrez osaturiko likido bat prestatu dugu listorraziatikoak erakartzeko. Ondoren tranpa jartzeko leku egokia aukeratu dugu. Tranpa hauek listorraziarrak harrapatzeko balio dute. Astero, bertan eroritako listorren datuak biltzen ditugu, eta informazioa Gipuzkoako Foru Aldundira bidali. Horrela, ingurumenaren babeserako neurri eraginkorrak hartzeko. Ekimen honek naturaren zaintzan aktiboki parte hartzeko aukera eman digu. Ikaskuntza esanguratsua sustatuz, ingurumenaren zaintza eta zientzia ikertzeko gogoa eta trebetasuna garatu ditugu. Zorionak parte hartu duzuen guztiei, naturaren zaintza etorkizunaren giltza da.